Gaur hemen bildu gara, Gipuzkoako egurgintzako labeko ordezkariak hartu berri dugun konpromezu baten berri emateko. Prentsa agerraldi hau baliatu dugu, hemendik eta aurrera. Labek, 2003 urtetik egurgintzako sektorea berritu gabe dagoen hitzarmena berritzeko hartu duen konpromisoaren berri emateko. 2003 urtea, 19 urte, ia hogei. Ia hogei, erosahalmena, ia 137 galdua duna. Urteko lanaldia ikutu gabe. Sektore desarautua, guztiz desarautua. Batzuk hitzarmenak dituzte, beste batzuk itunak. Ba, beste batzuk ez da hori ere. Batzui 2003 urtean, 2013 urtean, markatu. Indarrean sartu zen Espainiako hitzarmena aplikatzen zaie. Beste batzuei ez da hori ere. Urte asko, urte gehiegitxo dira, sektore oso bat horrela desarautzeko. Eta Labek, gaur, Donostian egin duen agerraldi honetan, konpromezua hartzen du. Langilegoarekin, azken hilabete luzeetan egiten ari garen lanketa zuzen honekin jarraitu, beharrai erantzun, eta hemendik eta aurrerako bide horri bat martxan jartzeko benetan egurgintzako hitzarmen bat lortu dezagun. Hortarako, gainontzeko sindikatuekin ere harremanetan jarriko gara, eta ikusiko dugu elkarrekin bide horria nola egin genezaken. Sektoreak merezi du, sektoreko langilegoak merezi du, eta alde guztientzako egokina izango litzaken egurgintzako Gipuzkoako hitzarmen duin bat lortze bide horretan, Labek ez du etenik eukiko. Eta hemendik aurrera pausoak ematen jarraituko dugu bide horretan.